León, arratsaldeon denoi, eta bueno, hemen gaur bigarren jardunaldia egingo dugu. Atzo Javier Ruiz Lucas izan genuen ni berarekin egon nintzen behintzat guerdian zatitxo bat. Eta ba, gaur osatu egingo dugu, mainguru batekin non alde batetik ba, Rafa Sainz de Rozas eta beste alde batetik Maitane Arnosok hitz egingo diguten. Maitane Arnoso da ba, unibertsitateko irakaslea eta era berean eta beste alde batetik ba bueno, SOS Arrazakeria Gipuzkoako burua, eta orduan berak esaten duen moduan badauka nahiko lan alde batetik bestera eta pizka bat horitota da bidela leku batetik bestera landa lan. Eta Rafa Sainz de Rozas ba eskarmentu handiko pertsona da eremu honetan, giza eskubideen eremu honetan, eta batez be ba bere lana eta lotura izan du Arartekoarekin, da Arartekoko bulegoan, Bilboko bulegoan lan egiten du. Eta bueno, ba gizarte mugimenduetan ibilia, insumisioaren inguruan ibilia ere bai, eta orduan ba gaur egingo dugu giza eskubideen eta neurri batean gizarte eskubideen ere ba erreflexio bat, ezta? Eta orduan ba bueno, hemen gai potoloak dago, da? Eta danak dira eta bakoitzak eskatuko luke behar bada ma inguru bat edo astebete edo bueno, edo mende bat, Hau da, ba hiritartasuna hitz egitea, gizarte segregazioa hitz egitea, bazterketa hitz egitea, berdintasuna hitz egitea, anistasuna hitz egitea, hizkuntza eskubide hitz egitea. Hau da, azken finean, ba dan egoera guzti hori nahasia, ba bueno, egingo dugu alduguna daukagun tarte honetan, kontu izango da, ba, erantzuten joango direla ni planteatuko dizkiedan galdera batzuei, eta gero hauren artean behar nahi badute ba, postilaren bat, edo gehitu elkarri, edo elkarren artean ba, luzatu erantzuna, ba, horrela agindua dago, beraz, eurek ikusiko dute, ba, zein horretan ematen duen aukera horretarako. Guztira, ba, pentsatu izan dugu 50 minutu inguru edo egitea eztabaidan, gehiago luzatzen bada luzatuko da, eta gero ba, tarte bat izango dugu galderetarako. Orduan ikusita gai guzti hauek ugaria direla eta eskatzen dutela eta mila ari dituztela nondik hartzeko, ba, azken finean nik planteatu diedanan lehen galdera edo planteatuko diedana da, gauza zehatzago bat eta bakoitzak gero hartu dezala bere lan eremutik, bere esperientzia eremutik, eta izango litzateke zein hiritartasun tipo eraiki proposatu daiteke edo behar da gurea bezalako gizarte batetik abiatuta, ez da? Non gitxienez, ba behitugun ugaritasun asko, baina badaukagu ere bezala batetik, ba gutxienez bi sentimendu nazional edo nazioa nitzeko egoera batean gaude, eta honelako errealitate batetik zein hiritartasun mota planteatu daiteke, edo zein izan daiteke bideragarri, egingarri, eta ba hori izango litzateke. Orduan, ba, nahi baduzu, Maitanez hori ematen dizut lehenengo hitza, eta gero Rafari pasatuko dugu. Vale. Bueno, ni hasteko, claro, nik edo nire ikuspuntua etorkinen ikuspuntuatik egingo dut pixkat sarrera, ba ikusten mugimendu migratzaileak goruntze egingo duten mugimendu bat direla, bai, osea, bai, gerrateak, desoreka sozialak, klima aldaketak guzti hori ekarriko du anistasun berri bat gure gizartetara, bai, badago, eia, osea, Xabierrek esaten zuen bezala, gure gizartetan, bai, eia da, ikuspuntu ezberdinak daudela, eta anistasun barne bat badugula, baina, bueno, guk gure eremutik ikusten duguna da anistasun berri baten aurrean gaudela. Eta anistasun berri horrek, bai, sortzen ditu gure gizarterako aukerak, bueno, nola eraikiko dugun edo nola kudeatuko dugun aniztasun berri hori, aukerak ematen digu ere gure identitatea berritzeko eta berreraikitzeko ere. Aldegu ikasketak egin barne aniztasun horrekin eta ea nola kudeatzen dugun hiritartasun berri bat edo hiritartasun edo aniztasun berri honek ekartzen dituen erronkak. Aniztasun berri honi buruz hitz egiten dudanean,
bi elementu nik uste dut funtsezkoak diela azaltzea, alde batetik etortzen diren hoiek atzerritarrak diela. Hau da, nazionaltasun espainola ez dutela. Eta horrek ondorio zehatz batzuk ditu beraien bizitzan. Bai, nazionaltasun espainolak ez eukitzea, lege berezi baten menpe bizitzea, erresidentzia eta lan baimen baten menpe bizitzea, ondorio batzuk ekartzen ditu. Eta bestealde ere, aniztasun horretan, aniztasun berri horretan, etortzen direnak anitzak dira ere bere barne. Ezin da homogenotasun bat bezala hartu, etortzen den aniztasuna, baizik eta bere barne ere anitzak dira. Bai, horren inguruan, bueno, aukerak ditugu alde batetik, bai, gizarte horren eraikuntzan, giza eskubidetan oinarritzen den gizarte bat eraikitzea, nun gure base humanoa eta bizitzeko eta gatazkei aurre egiteko esperientzia ezberdinak ere baditugu ikasteko. Hori, gero ikusiko dugu nola egiten dugun kudeaketa hori. Baina bai mai gainean jartzen ditu, bueno, homogeniotasunaren kontzeptua, talden arteko harmonia, bizikidetza eta bai bereiztasun eskubideak ere, eta hor ere guk gure herrialdean baditugu, bueno, eskubideen horren inguruan bagatazkak, bai. Hiritartasun berri horretan pentsatzerakoan alde batetik, bueno, osea niri burura etortzen zaidana azkar eta izango degula, bueno, anistasun, barne anistasun horretan bagera lehen mailako hiritarrak etortzen diren hoietan izango ditugu lehen eta bigarren mailako hiritartasun motak alde batetik. Eta noski etortzen zait burura, claro, hemen gure gizartean pentsatzerakoan eskubide politikoak, osea nola ukatu, bai, gaia. Eskubide politikoen inguruan alde batetik esatea, bueno, nazionaltasunean oinarritutako eskubide politikoak kanpoan uzten dituela etorri berri guzti horiek, bai? Bai, ahal izango dute hauteskunde munizipaletan parte hartu, baino nez beste hauteskunde moteta, bai, erkidegoko hauteskundeetan, orduan nazionaltasun horrek bai hiritartasun ezberdinak banatzen ditu. Eta horrek bai uste ekartzen duela izugarrizko erronka gaur egungo gizarte demokratikoetan, bai, osea nola 21. mendeko estatu demokratikoetan aldegu eduki biztanle batzuk zeintzuk araudiak jarraitu behar dituzten, baino hoietan parte hartzeko aukerarik ez dituzten, bai, ez hautatzeko, ez hautagaiak izateko ere. Orduan, bueno, bai, nik uste dut demokraziak pixkat hor gelditzen diela, bueno, utzune nabarmenak daudela horren inguruan. Eta noski, eta hemengo egoerara sartuz ere, ba, galdetzen dut, ez? Osea, nola, bueno, hiritartasun horretan, edo gure eskubide, adibidez, eskubide politikoekin lotuta, eta lurraldetasunari lotuta ere, nun adibidez erabakitzeko eskubidea bai da lurraldetasunean oinarritutako eskubide bat, nola kudeatuko genuke etorkinen parte hartze hori. Ere, bai, argi eduki dezakegu, ba, bueno, argi edo ez hain argi, osea, estatuko markoan agian ez dago hain argi nork izan beharko zan erabakitze prozesu batean adibidez subjektu politikoa. Ziur aski, Andaluziako batek ez du asko esaterik erabakitze prozesu batean. Baina hemen bizi direnak, hemen bizi diren etorkinak zer esaterik dute. Nun eskubide politikoak ez dituzte babestuak edo bermatuak. Orduan, bueno, nik uste dut hor ere erronkak daudela
erronkak daudela ere, bai, lurraldetasunan oinarritutako eskubideak lehentasun nazionalarekin, bueno, gertutasunak dituelako. Bueno, hor erronka bat, eta bueno, niri asko preokupatzen nauen erronka, lehen eta bigarren mailako hiritartasunari begira, bai da, oza, eskubide sozialei begira, bai, bai nik uste dut, bueno, niri burura etortzen zaidana da, nolako hiritartasunak sortzen ari ditugun, nun batzuk, nun desoreka sozial edo desoentintasun sozial handiak dauden, eta bueno, jartzeko adibide bat, niretzat oso argia da, emakume etxeko langile etorkinekin ikusten dena, bai? Hor nik uste dut argi ikusten dela alde batetik hiru aldagai garrantzitsu, oza, jatorria, generoa eta klase soziala, eta nola hiritartasun ezberdinak posible dira, bai? Oza, batzuk guk zaintzen ardura ez ditugun hartzen, beste batzuk eta beste batzuei ez hartzen dizkiegu, bai? Orduan, hor nik bai uste dut hiritartasun mota ezberdinak sortzen eta normalizatzen ari garela. Orduan, bueno, gai ezberdinetatik edo eremu ezberdinetatik nik uste dut sartzerik badagoela gai honi, ez? Eta pixkate eskubide politikoei itzuliz, oza, azkenian ze hiritartasun mota nun nazionaltasuna ez den oinarria eskubide politikoak izateko, bai, badaude beste proposamen batzuk, bueno, erresidentzian oinarritutako eskubideak hiritartasun hori bermatzeko. Sarrera bezala. Vale, ederto. Rafa. Arratsaldeon, eta bueno, ni abia puntua zein esalduko dizuet, ni arartekoan artikoaren bulegoan egiten dutan eta ni dagozkidan ardurak dira justizia arlokoa, espetxeak eta kultura, eta kulturaren barne hizkuntza eskubidea sartuta. Beraz, handik daukadan esperientzietik, eta gero abokatutzen ibiltzetik, eta unibertsitatean ibiltzetik, kontatuko dizuet nik honetaz pentsatzen dudana. Hiritartasuna eta nazioanistasuna zaila egiten zait, kontzeptuak uztartzea askotan suposatutzat ematen dugulako, bai, nazio anistasunari buruz hitz egiten dugunean, bai, badaudela pertenentzia sentimendu desberdin batzuk hemen, baina suposatutzat ematen da bakoitzak bere identitatea irekitzeakoan badaukala lotuta nazio sentimendu batekin. Eta nazio sentimendu horiek anitzak direnez gero, horregatik hitz egiten dugula, nazio anistasunaz. Hori izango zen, deseraikin nahi izango nukeen lehenengo ideia. Eta hori deseraikitzeko, dekonstruitzeko, nire apuntua, nire referentzia, oinarrizko referentzia, izango zen hiritartasunaren ikuspegia nik egunero ikusten ditudan errealitateetatik. Hiritartasunaren kontzeptua guztiz lotuta dago, nire ustez, eskubideekin. Hau da, hiritar bihurtzen gara, eskubideak aldarrikatzen ditugun neurrian, eskubideen alde borrokatzen dugun neurrian, eta eskubide horiek ulertzen dugunean alde batetik poteriarekiko muga bezala, eta beste alde batetik geure burua, geure buruaren jabe izateko. Euskarri gisa. Hoize da, eta hori oso, oso kontzeptu modernoa da, ez da, ilustrazioari dagokion kontzeptua izango zen. Eskubideak borroka baten emaitza gisa, eta egunero, egunero defendatu behar diren errealitateak, eta egunero, egunero berreraiki egiten diren, eta berdefinitu egiten diren errealitateak. Horiek gero, claro, momentu historiko bakoitzean gauzatu egiten dira arau batzutan, eta arau horiek dira geuk erabiltzen duguna adibidez Arartekoaren bulegoan edo epaitegietan, ba, jendearen bizitza
duin bat defendatzearen edo eskubide horien eskubide horren urraketen aurrean gure hiritartasuna bizirik irauteko. Eskubidei buruz hitz egiten dudanean bi dimentsio hauetan, hau da boterearekiko muga gisa, ustez eskubideak beti definitu egiten dira boterearekiko harreman horretan, hori alde batetik, beste alde batetik buru jabetzako euskarri gisa, errealitate biren aurrean gaude, biak euskarriak, alde batetik dela, egoera horretan gaude, eta bestalde batetik desberdintasuna dagoela, guztiok ez ditugula eskubide berdinak. Eskubidei buruz hitz egiten dudanean, eta bi jeitziera edo bi egoera kezkagarri hauei buruz hitz egiten dudanean, aipatu egiten ditu talde batetik lehenengo generaziokotzat jotzen diren eskubideak, oda eskubide zibil eta politikoak, lehenengokoak, ilustraziotik zitozkigunak. Bigarren generaziokoak, bigarren belaunaldikoak, hau da langileen borrokak lortutako eskubide sozialak, hirugarren eta bi maila hauetan ikusi besterik ez dago zelan dauden gaur egun zer egiteagatik zigortzen den jendea, epaitegietatik ateratzen diren epaiak nola tratatzen diren portaerak nola hartzen diren delituzkotzat betidanik ezagutzen genituen zuzenbide liberaleko printzipioak urratu sinorako proportziozkotasunik gabe, gauza horiek guztiak gertatzen dira eta gauza horiek guztiak suposatzen dute nire ustez jeitziera nabaria lehenengo belaunaldiko eskubidei dagokienez, eskubide sozial eta politikoak. Bigarren belaunaldikoei dagokienez, ikusi besterik ez dago, zelan aldatu indiren langileen baldintzak eta krisiaren aitzakiarekin nola atzera joan dugun duela 15 urte suposatutzat ematen ziren hainbat eskubide egoeratan. Hirugarren belaunaldiko, hain garrantzitsua diren hirugarren belaunaldiko giza eskubidei dagokionez, hor ditugu ingurumenarekiko eskubideak, eskubide kolektiboak, metaniko zonda epertu dituen eskubidire guztiak, nola baldintzatu egiten diren globalizazioaren testu inguruan. Eta gaur egun, baita, laugarren belaunaldiko eskubidei buruz egiten da, non informazioko teknologien inguruan, intimidadearen inguruan, teknologia kontrolpean iukitzearen edo nork daukan benetako kontrola horren inguruan sortzen diren eskubide urraketak beste hiru maila horietan duten eragina nabaria delarik. Bueno, lau maila hauetan, nire ustez esan daitekela alde batetik jeitziera, atzera joein dugula eta hori egunero ikusten dugun gure lanean eta horren kontra egiten saiatu edo egiten gara beti ere zuzenbidearen tresnarekin eta beste alde batetik argi dago. Bai, hemengoak eta kanpotarrak direnen artean daukagun boterea edo boterearen aurrean borrokatzeko ditugun almenak ez daude maila berean, maitanek aipatu dituen arrazoiengatik eta ez ditut errepikatuko eta gero badago maitanek ere aipatu duen beste perspektiba bat ezinbestekoa dena honetan eta gauza guztietan genero perspektiba nabaria delako. Nabaria delako botere terminoetan. Beraz, hori bada hiritartasun integratu bat, benetan izango bagenuke gizarteratze integratu bat zer izango zen, ba nire ustez lau maila hauetan benetan gizarte kontziente bat, baina kontziente ez azebeteta egotearen kontzientzia falsu horretan, baizik eta kontzientzia izatea eskubide hauen atzean dagoen borrokaz, eskubide hauen defentsak duen edo dituen mehatzuak eta hemendik aurrera defentsa horre plantetzen dituen erronkak. Hori
oinarri hartuta, oinarritzat hartuta, niri hitz egiten zaidanean, bai, nazioan istasuna eta, badago dimentsio bat, begibistakoa dela. Gizakia, gizaki bihurtzen da, norberak bere identitatea eraiki egiten du talde baten. Eta talde horrek badu bere memoria, baditu bere ezaugarriak, eta ez gara inor, ez bagaude talde batean. Baina hori nabaria dena, begiztakoa dena, evidentea denaz, araindi, askotan, pentsatzen da, pertsona batek ezin duela bere nazio identitate horretatik irten edo beti baldintzatu egiten duela edo batzutan ikuspegi komunitarista batetik, eta nik neko komunitarista naiz, baina batzutan ikuspegi komunitarista batetik plantatu egiten da, ez zu euskaldun nazara eta arduan, euskaldun nazaren neurrian zelan ikusten duzun hau. Ze, espainiarra izango bazina, orduan beste modu batean ikusiko zenituen gauzak. Ba, bai, edo ez. Ze, ezin da, esan nire ustez, zure nazioko tasuna ez dakit zein izateagatik, alde batetik, moralki behartuta, zaudela gauzak modu batean ikusteko, eta beste alde batetik zuk egiten dituzun gauzen balioztapen morala ez da aldatzen. Zerengo eta behin euskalduna edo espainiarra edo finlandiarra izan baino lehenago gizakia zara. Eta gizaki zaren neurrian baituzu zure betekizun moralak, batez ere elkartasun terminoetan. Eta horrek behartzen zaitu etorkinekin errespetatu behar dituzune eskubidei begira, edo horregatik ez zait gustatzen batzutan nolabaiteko determinismo hori. Zati honekin bukatzeagatik, kontzientea naiz, globalizazioaren munduan, kontzeptua guztiak berpentsatu egiten dira. Bakizue, globalizazioarrak dakarrena, ez da nazioko tasuna defendatzea edo bakoitzaren hezkuntza edo kultura bezik eta dana berdintzea edo bakarrik defendatzea edo nabaritzea interes ekonomiko baterako erabilgarria den neurrian. Eta zentzu horretan, ba, komunitarismoa kritikatu egiten da edo pobretu egiten omen duela esaten dela. Baina beste alde batetik, guztiok ezagutzen dugu ikuspegi bat zinen arabera, eskubideak arrazionalki defendatu beharrean, defendatu egiten dira pertsona batek, hau nola azaltzen dudan, pertsona bat talde batekoa delako. Hau da, berdintasuna defendatu beharrean, defendatu egiten dira komunitatearen eskubideak. Eta egite LGTB komunitatea, orduan, claro, komunitate hori errespetatu behar den. Edo ez dakize kolorekoen komunitatea, edo batzutan nik atzerrian egon izenean, eta gure euskuntza eskubideak aldarrikatu egiten direnean, eta esaten da, bai, the Basque community, eskubideak baditu, eta esaten da, ez giza eskubidei buruz ari gara. Eta eskubide horiek ote ditugun eztabaidatzeakoan baditugu, amankomunean baditugu erkide diren irizpide asko, giza eskubideetan oinarrituta. Beraz, eztabaida dezagun. Eta akordio batzutara elgaitezen. Baina ez, ni komunitate batekoan naizen ez gero, neurri horretan daukadala eskubide. Bueno, orduan biok egon gozinateke ados, esate baterako eskubide dun, erresidentziazko hiritartasun baten alde. Holan, minutu batean. A ber, berriz. Eskubidez osaturiko, erresidentziazko hiritartasun baten alde egongo sinatekete, beste hiritartasun motako aztertuta. Edo hori emango zeniokete lehentasuna. Bai, prinzipioz, jus domizili, deitzen da eskubide zuzenbidean, jus domizili hori izaten duzu. Bai. Biok aipatu duzu residenziazko hori, bai. Bai, prinzipioz, oza, nik usteet, bai, residentzian, batez ere, pertsonak identitate
anitzak ditugulako ere, etortzen direnak ere anitzak dituzte, eta ez bakarrik jatorrian da gure identitatea, baizik eta ibilbidea ere, eta ibilbidean erresidentzia berriak noski duela identitatean pisu handia, eta eskubideak hortikan uste dut hartu behar direla. Ez bakarrik eskubide politikoak, bai dizik eta eskubide sozialak ere, gero behar bada hitzein dezakegu hortaz ere, baina, bueno, prestakuntza sozialetan, ere, bai, oza, nundikan heltzen zaie eskubide sozialei ere, bai, eta erresidentzean nik uste dut bai dela, oza, bai dela. Oinarria, bai, noski. Bai. A ber, kausa bat zengo zen erresidentzia. Zuk esaten duzu identitateak erlaktibizatu egin behar dira aipatzen direnak, eta azken finean giza eskubide iman behar zaien nolabaiteko errelevantzia. Eta hor atzerakada bat dago. Atzerakada dagoen neurrian, hiritartasuna ahultzen ari da. Eta rekuperatzeko horregon beharko luke berriro berindartze bat, ezta? Bai, hoiz izango zen idea, eta kanpotik etortzen den pertsona, gizarteratu nahi dugun neurrian, ba, prozesu horren parteidetzat hartu behar dugu. Baina horrek dakartzan eskubidekin eta zereginekin ere. Perfecto. Ederto. Bueno, aurro pasatuko honaz, bigarren bloke batera, eta bigarren bloke honetan, nik batez be, uste dut, eta beste maila bateko galdera litzateke da, gaur egun badirudi, ba, nolabait, aniztasunaren paradigmak irabazi egin duela terreno asko, ezta? Eta aniztasunaren inguruko ba, aldarria egiten da, gizartean, eta orduan nik galdetzen dizudana da, zenbatean dago hor kontraesan bat, dilema bat, ez da, aniztasunaren alde asko ba, lan egitea, lerrokatzea, eta nolabait gizarte integrazioa, integrazio soziala, ba, bigarren planu batera pasatzearekin. Ikusten duzu dilema hori, ez duzu ikusten dilema hori, uste duzu aniztasunak izkutatu egiten duela gizarte integrazioa, asko aipatzen dela aniztasuna, eta nolabait ahultzen ari dela beste eremua, hor nola ikusten duzu egon litekeen sokatira hori? Bueno, nik uste dut integrazioari buruz jarraitu behar dugula hitz egiten, osea ezin dela baztertu bai, baino nahian, osea bai askotan konfusioa ematen da terminoetan, bai, osea integrazioa eta asimilazioaren bi kontzeptu horiek askotan hitz egiten ditugula edo kalean, batez ere, osea esaten denean integratu behar dira beste horiek normalean pentsatzen da gurera moldeatu behar direla. Eta, bueno, nik uste dut ikusi behar dela, zuk esaten zenun bezala, Rafak esaten zuen bezala, parte hartu behar dute, bai egin beharrekotan, bai eskubideetan, eta, klaro, prozesua, oza, azkenean, aniztasun edo eta integrazio bide hori akulturazio prozesu baten emaitza da. Eta akulturazio hori anitza izango da, ere. Eta pixka bat lotzen dut Rafak esaten zuenarekin, badaude pertsonak etortzen dien edo sentitzen dien talde baten parte, eta hor bere aldarrikapenak egingo dituzte, nun bere eskubide kulturalak eta talde bezala aldarrikatu, baino beste batzuk egongo dira, talde horren parte edo taldearen identitate horretan ez direnak hain modu intentsu batean sentitzen eta beste aukera batzuk integratzeko beste aukera batzuk ere nahiko dituzte, bai? Orduan asimilazioa ere posible izango zen. Baino bai hor bi galdera garrantzitsu, bai? Alde batetik noraino gizarte batek edo talde batek nahi du bere modu kulturalak mantendu eta noraino nahi du bestera moldeatu, bai. Eta bi galdera hauek
alde batetik uste dut kontutan izan behar direla, baino baita bi norabideetako prozesua dela, bai, eta nik hori uste dut ez dela askotan hainbeste hitz egiten batez ere, bueno, ba, iritzi publikoan, bai, osea azkenean bai etortzen diren horiek, baino bai gure gizartea hor eraldaketa bat egin behar duela, bai. Eta hortan aukera ezberdinak egongo dira segun eta etortzen direnen ezaugarriak talde bezala, lehen esaten nuen bezala, bueno, talde bezala zenolako bizindarra duten eta ze kohesio maila dagoen talde horren barne, bai, erlijiotasuna adibidez baldin bada elementu oso esanguratsua taldearentzako edo beste elementu batzuk edo bizindarra txikiagoa den, orduan bueno, gizarteratze prozesuan asimilazioa errezago izango da. Eta beste alde batetik ere, gizarte hartzailearen izaera hori. Osea, noraino etortze gure gizartea irekitasun bat dauka anistasun hori integratzeko. Eta hortan, ezakit, bueno, guk egin ditugun ikerketa batzuetan ez dugu neurtu, batez ere neurtu dugu Europar sentimendua, Europarekin dagoen atxikimendua. Eta bai ikusi dugu oso Europarra sentitzea, bai, osea, ez da identitate nazional bat, baino bai regionala, ez dakit nola esan, bai, identitate hori, baino bai Europarekin identifikazio altua izatea integrazioaren kontrako jarrerak bultzatzen dituela. Orduan, bai, bueno, o sea, azkenean patriotismoa modu batean bai izango zen integrazioa errazten ez duen mekanismo bat. Sentsazioa dut, baina oraindik ez dugu ikertu, euskal identifikazioan beste prozesu batzuk ematen direla. Alde batetik gure identitatean edo gure errelatoan badagoelako biktimizazioaren edo zapalkuntzaren memoria edo identitate bat. Bai? Eta horrek bai ekartzen dituela elkartasunarako beste elementu batzuk. Osea, bestea integratzeko, osea, nun ikusten dut besteak ere guk zapalduak izan garen bezala, besteak ere zapaldutak izaten ari direla, hor elkartasun mekanismoak sortzen dira. Baina bai, normalean komunitarismo horrek, nik bai uste dut arriskuak dituela, azkenian homogenotasunarekin, bai, arrisku hori dakar, osea, homogenotasunaren desioaren arriskua uste dut ekartzen dela beste testu inguru batzuetan edo beste identitate batzuekin behintzat, oso kolektibistak dien gizarteetan. Osea, individualistagoak dien gizarteetan irekitasuna edo anistasuna edo bestearen balio erantzita ikustea erresagoa da. Bai, osea, gizakien ezberdintasunak baloratzen dira. Eta ez da beharrezkoa gizarte batean harmonia edo homogenizazio bat bilatzea ziurgabetasun horretan ez gaudelako edo eroso sentitzearren. Ez dakit ondo azaldu dan pixka hori alde batetik. Eta gero, itzuliz pixka bat esaten zenuen ara eskubide, osea, anistasunaren eredua ez duen beste eskubide batzuk izkutatzen, bain ikuste dut anistasunaren kudeaketan egon dela folklorizazioaren kudeak. Bai, arriskua edo, bueno, askotan, edo behintzat nik hor ikusten dut arrisku garrantzitsu bat, bai. Alde batetik, folklorizazioa, adibidez, festa interkulturalak, bai, badia kulturaren adierazle, ritualak edo ez dakit nola esan bainon, askotan ere estereotipoetan oinarritutako
festak edo ritualak dira, eta estereotipoak simplifikazioak dira ere. Eta lehen esan bezala, gure taldean ere aniztasuna dagoen bezala, etortzen direnen artean ere barne aniztasuna dago. Bai, osea, ezin dugu pentsatu Boliviako denek berdin direla. Osea, Bolivian barne ere izugarrizko aniztasuna dagoelako. Eta gainera pentsatuz, osea, noski ondo daudela, horrelako festak edo jaurnaldi edo ez dakit, baina bai ikusi dugu eraginkorrak direla kontaktua gertatzen delako eta estereotipoak murriztu egiten direlako ere horrelako jaietan edo, baina bai ezin dugula pentsatu integrazioa behin-behineko elementutan, bai, osea, azkenean ezin dugu uko egin pertsona edo eskoletan ematen denean horrelako ekintza interkulturalak gero ateratzen dienean egoera berezi batzuk dituzte eta itzultzen naiz, osea, lege berezi baten menpe bizi dira, lan eta residentzia baimen baten menpe, fenotipoagatik detenituak izan daitezke, osea, eskubideak osorik eman behar dira. Orduan, integrazioari buruz hitz egiten dugunean, ez da bakarrik aniztasun kulturalaren kudeak eta hori, baizik eta eskubide horiek oro bat hartuta, eta elkarlanean, bai, osea, integrazioa ez asimilazio moduan, baizik eta nun gizartea ere dago prest aldaketa horiek egiteko. Bai, eta irekitasun bat du bestearen balio erantzi horiek hartzeko eta integratzeko ere gure izaeran. Eta hor bai nik uste dut aukera polita dela gizarte berri bat eraikitzeko. Badago beste faktore bat horre, sozioekonomikoa. Hau da, ados nago, nik. Bai, esango nuke euskal sentimendua daukatenen aurrean zabalagoa dela, nabariagoa dela gutxienez beren adierazpenetan, ez da? Hori, desberdina denaren aurrean edo etorkien aurrean, ez dakit, onartzeko edo prestutasun hori agertu egiten da. Geure bizimodua edo geure ongizatea mehatxaturi sentitu arte. Eta hori ez da bakarrik teoria bat, hori da egunero artekoaren bulegoan ikusten dugu gauza bat. Etorkinek guk hemen dituen etorkinek duten ezaugarri bat da pobrezia. Nire bikotekidea frantsesa da eta frantsesak arraroak dira oso. Eta guztiz integratuta sentitzen da inork ez duelako kolokatzea. Gauza, samur sartzen da eta hor eta txerritarra da, eta bere integrazioak, bere integrazioaren prozesuak ez dauka inolako zer ikusirik, hemen maiganean ipintzen ari garen errealitateekin zergatik, kanpotarrak izateaz gain, edo txerritarrak izateaz gain, daukatelako beren migratzeko prozesuaren atzean dagoen beharra, eta gau, guk, arro gaude, hemen ongizate gutxieneko egitura bat badaukagula, eta horrek besteak beste, baina bereziki duen zeregina da, gizarte kohesioa, ez da, eta oso ondo dago. Eta hobeto egon behar izango zen. Beraz, zelan lortu egiten da, baldin eta kohesio horren arira, edo behar badute laguntza bat pertsona hauek. Guk egunero ikusten dugun diskurtso hori, ni ez naiz arrazista, baina begira, ni euskaldun petu-petua eta hemengoa izanez, eta nire bizitza guztia kotizatzen ez dakiz ere, eta horren lanbiderekin daukat arazoa, eta nik ez naiz arrazista, baina nik ezagutzen dute ez dakit nor, hori, pateratik etorri eta ja pisua eman diot, eta etxe bidekuek, eta diskurtso hori egon bat dago. Eta hori, askotan esaten ez bada ere gizartean edo inkestetan edo arte garen gara etortzen zarenean, botatzen duzu.
beraz, hori hartu behar izango genuken kontu bat, oza, kontuan hartu beharko genuken realitate bada. Hor, integratzeko, tradizionalki bi eredu ezagutzen ditugu, ezta? Bat izango zen, batez ere eremu anglosaxoian bere garaian nabaritu zena komunitateenak. Integrazioa zen, bueno, berdintasuna, printzipioz legearen aurreko berdintasuna, errekonozitu egiten zen, oinarrizko bermeak, eta gero, ba, bakoitzak bere kultura, bere lekuan izan dezan, eta horregatik gero sortzen ziren getoak, eta kultur integraziorik ez zegoen, baizik eta, bueno, bazegoen mainstream bat, eta gero, ba, talde nazionalak, eta baita fizikoki ere, holan antolatzen ziren, emoak. Horren aurrean, eta horrek funtzionatu egiten du neurri baten. Eatik, ba, bakoitzaren eskubideak beti ere legea respetatzen den neurrian, ba, respetatu egiten dira. Haien kultura izango delako, bueno, ba, besterik ez. Horren aurrean, badago modelo frantziarra, egalite, fraternite, eta hemen estatua da. Berak, hemen ez dago, oza, badago identitate bakarra, ez, ikuspegi republikanoa, eta horrek, askotan gure Euskaldun honen ikuspegitik batxutan narraro egiten zaigun, eta pixka bat horren prebentzio erreazen batzen badugu ere, aitortu beharra dugu oso arrazionala dela defendatzeko hiritarraren, hiritartasunaren kontzeptua, hiritartasuna, legea, eskubideak, eta zeure nortasuna hiritar zituaian. Hori izatea, kontzeptu errepublikarra. Askok esango duzue, eta nire ustez arrazio osoz, eredu biek neurri batean porrot egin dutela. Eta ikusi besterik ez badago getizazioa, eta bestalde bat ikusi besterik ez dago ba, Parisen dauden hainbat auzoetan dauzen edo nabaitzen diren arazoak, baina, zergatik, azken baten, gauza bat izan daitekelako integrazio erretorika komunitateekiko begirunearen izenean edo sentimendu errepublikarrarekiko begirunearen izenean, baina gero beste aldetik zer dago, realitate ekonomikoa. Eta bakoitzak eremu parkatu eredu paradigma ekonomiko baten, ba, logika kapitalista sorterazten dituen kontradizioa zertzu diren. Eta horren aurrean, hor sortzen dira arazoa. Bai, nik entzuten zaitut, eta bai uste, integrazioari buruz zaiten dugunean, eta gauzat gertatzen ez dena, da goranzko mobilitatea, bai? Osea, bueno, hitz egin dezakegu edo kultura aniztasunari buruz, eta errealitate kultur ezberdinak maiganean jarri, baino egoera da etorkinak eremu prekarioetan lan egiten daudela, eta hor jarraituko dutela. Hor egon dia krisi aurretik, eta hor egongo dia ekonomia goruntz egiten duenean. Bai, orduan horregatik hasieran esaten nuen azkenean hau jartzen du mai gainean asimetria soziala eta horrekin adostasuna dago asimetria horrekin. Osea, batzuk leku sozial batzuk ditugu eta beste batzuk. Osea, beste leku sozial batzuk zeintzuk ezin dituzte pasako. Bai, ordan kompetentzia horri buruz hitz egiten duzunean, claro, kompetentzia horiek ematen dira mai batean, klase sozial batean ematen dira, osea, erdi klase sozial batean gaudenok edo nik adibidez, bai, pentsatzen dut ez daukat kompetentziarik, eremu publikoan unibertsitatean ez ditut kompetentzia bezala izango. Ez dira nire beraiekin leialtasun horretan sartuko. Duan, hortikan oso eroso aldetitzein integrazioari buruz iritsi beharko zen momentu bat, nun mobilitate sozial hori posible den integrazioari buruz benetan hitz egiteko. Bestela, aniztasun utz bati buruz ari gara, ez?
Nerritua geratu nintzen behin nire konpartzako batekin, oso persona jatorra, eskerrari beti botua ematen ziona, eta honek eraikitzen lan egiten zuen. Eta hasi zitzean behin, errumanarrei buruz hitz egiten, esanez, eraikitzen lan egiten zuten errumanarrek, egiten zutena zen prezioak botatzea. Eta bera, pobrezian zegoela, hauek egiten zuten dumpin sozialagatik. Osa, nola aldatu egiten zen, bere erretorika eta osa, betiko pertsona zaguna eta halako baten, gauza horren inguruan egiten zuen horrelako analisi bat, non benetako arazoak ikusten ziren. Bai, nik askotan pentsatzen dut, bueno, orain hitz egiten da ere hiritartasun inklusiboak, era, osea, orain, bueno, mai gainean dago inklusibitatearen kontzeptua ere eta, bueno, nik ere erabiltzen dut, baina zer esan nahi du hori? Osea, zer esan nahi dugu inklusibitate horrekin eta nik askotan pentsatzen dut ez hainbeste melting pot horren inguruan, oza, integrazio eman komun bat edo, oza, edo homogenizazio prozesu bat eman, baizik eta lehen hasieran esaten zenuena borrokak komunak egin, bai? Oza, helburu komunak bilatu borroka horiei aurre egiteko, bai? Eta, bueno, genero indarkerian edo matxismoan alda, bueno, bai, gatazkak baditugu ere barne, mugimendu feministaren barne horren inguruan, baina bueno, jarraituko diogu gai horri bueltak ematen, baina bai esaten zenuena ere, bueno, kapitalismoak eragiten duen desoreka sozialan ere aliantzak bultzatu eta ez etzaitasunak langileen artean, bai? Orduan hor ere inklusibitate moduko, osea, helburu komun hoietan indarrak lotzea, osea, beste begirada bat da, osea, inklusibitatearen beste begirada bat da, osea, biktimizazioaren esaten dut kapitalismoak eragindako biktimizazioaren borroka elkartua edo komuna, bai? Osea, horren inklusibitatea bilatzen. Eta inklusibitatearena ere, oroimen kolektiboari begira, bai, lehen esaten duena, bueno, zapalduak izan geha, badaude aukerak gure oroimen kolektiboan ikusteko guk ere migratzaileak izan garela, etortzen direnak ere zenolako zapalkuntzak bizitzen dituzten, eta hortikan helduz ere daude aukerak anistasuna edo bizikidetza, batez ere bizikidetza lantzeko, bai? Osea, bueno. Bai, hoxe da gure diskurtzoa beti. Beti, joan den, aztean joan ginen legebiltzarrera gure urteko txostena orkestuz eta bai oinarrizko errentaren inguruan hitz egiten, lanbiderekin, etxebiderekin dauzen arazoak, ze batzutan, bakizuek guk gomendioak egin ditugula, baina administrazioak ez du zertan hori bete behar, eta batzutan egiaztatu besterik ezin dugu egin, bai estatu betxu hemen gaude, administrazioa hor dago, eta diferentzia horiek hor daude, eta beti gure diskurtsoa da hori, pentsa dezagun, osea, etikoki zergatik bete behar izango zenuketen, hau, nahiz eta guztiz ilegala ez izan, osea, ze gau, ilegal izango baliz, ba, orduan, epetek gitara, eramango ziren egoera horiek, ez, ba, gu etorkinak izan garelako edo migratzaileak izan garelako, elkarren arteko solidaritate bat egon behar izango zelako, baina gauza bada aipatzen ditugun edo igertzen diren aukera horiek guztiak, eta beste gauza bada egunero ikusten dugun realitatea hori ere bada, eta hori kontuan hartzen ez badugu, gauzak aldatzearen. Beitzu, Xabierrek eta hainbatek aurrera baten dituzten kanpainak zurrumurruen kontra eta aurreiritzien kontra eta zeintzu diren aurreiritzi horien sorburuak. Egoera guztiak, ez da jendea berez fatxa izatea. Edo medioak, edo komunikabideak. Baita ere, bai. Baina,
Bueno, nik orain aldaketatxo bat egingo dizut, honetara bueltatuko gara laugarren galdera batean, baina interesatzen zaidan da hizkuntza aniztasunaren kontua. Duela 8 urte, 9 urte ikuspegik atera zuen jatxosten bat, esan ez, ba, 110 hizkuntza ezagutzen zirela behintzat gure erkidegoan. 110 ezagutzen zirela horrek ez du esan nahi, askok hiztun kopuru handia zuenik. Eta bueno, eta hizkuntzen aniztasun hau daukagula ere, eta hau zurik abiatuko duzu orain lehenengo erantzuna eta gero Maitanek, ba, zer egin honelako aniztasunarekin, zelan kudeatu, zelan lehentasunak bilatu, ze politika jarraitu. Aniztasunaren inguruan hitz egiten duzu, gaztelera eta euskera. Gaztelera, euskera eta gainontzeko hizkuntzak. Baina euskera, gaztelera eta hor, bazuk esan duzu, ba, gau betokatzen zaizula Arartekoaren baitan, hizkuntza eskubideena. Eta orduan aprobetxatu egiten dut zeuk egin dezazun ba, lehenengo interbentzioa eta gero Maitanek. Ikuspegi juridiko batetik bereizketa. Importantea da hori bai, bai juridiko batetik. Bai, bereizketa enberda gauza bada gaztelera eta euskararen arteko harremana biak ofizialkidea direlako. Eta horrek esan nahi du behartuta dagoela administrazioa hiritarrok daukagun eskubidea errespetatzeko. Ze eskubide ba, administrazioarekin ditugun harreman guztietan erderaz nahi euskeraz egiteko nahi dugun moduan. Jakin, badakigu, hori ez dela posible maila guztietan, une guztietan, abia puntua izan delako ba dena. Naiz eta ofizialtasuna 30 urte baino luzeago izan, baina urte hauetan guztietan ez dugu lortu arian-arian gauzatu behar izango zen eskubide hori benetan gauzatzen eta indarrean egotea. Batez ere, hiru ere motuan, bat izango zen justizia administrazioarena, beste bat poliziarena eta beste bat osasunarena. Beste guztietan, guztiz beteta ez dago, baina nabaritu egiten den egon den ibilbidea luze izateaz gain ba, eraginkorra izan dela, eta konparatu besterik ez dago, oza, erkatzen badugu gaur eta ukagun egoera, beste eremu horietan guztietan, aipatu ditudan hiru horiek kenduta, ba, izan dugun aurreratzean nire ustez nabaria dela. Zergatik, hiru eremu horietan bereziki aurreratze hori ez da nabaritzen horren beste? Nire azalpena da boterearen paradigmarekin lotuagoak direlako hiru eremu horietan lan egiten duten langileek, ez bakarrik botereek, baita langileek, lotura handiago daukate hiru horietan botere paradigmarekin, zerbitzu paradigmarekin baino. Hori da tesi bat, igual pixka bat kolokatzailea izango zen. Baina guztio badakigu, administrazioarekiko harremanetan, badago dimentsio bat poterearena, potere publikoa diren neurrian, eta bestalde batetik eman behar dutelako zerbitzu bat, berez gure zerbitzurako daude. Ezta? Beraz, bestein bat eremutan batez ere nabaitzen dena edo botere horren edo ez dakit, departamentu baten izaera edo izateko arrazoia edo arima zerbitzu publikoa ematea da. Nik ez dut esaten, ez da pentsatu ere, zerbitzu publikoa ematea ez dagoela atzean polizia edo osasuna edo justiziaren zerbitzu publikoetan. Baina horrekin batera badago bereziki kualifikatuta dagoen beste faktore bat, boterea dielako. Pertsona bat medikoarenea joaten denean, hori da boterea. Poliziarena, ez dugu esango eta ja, epaileena. Eta horregatik, horrek azaltzen du zergatik nabaritu egiten da nola hiru eremu horietan atzerago gauden beste potere publikoen esparru guztiekin erkatuta. Hori esan da, baita ere esan beharra dago,
horren atzean dagoen perspektiba ezin dela izan gutxiengo baten babesa. Eta hori izan da gaur gure artikuluaren bulegoan izan dugun eztabaida bat. Proposatu egin digute liburu kolektibo batean parte hartzea, kanadiarrek antolatu nahi dituten gauza bat, gu paude nazioarteko sare baten hizkuntz eskubideak defendatzeko komisarioen edo erakunde bermatzaileen nazioarteko sare bat, ezta? Ba gaude gu Kanadan ba frantsesa eta ingelesa eta inuiten hizkuntzak defendatzen, osea berdintasuna defendatzen dituztenak, Galesekoak, Irlanda, Kosovo, Flandes, Eta kanadierrek planteatzen dute gutxiengoek behar merezi duten babesaren ikuspegitik, beraz hizkuntza eskubideak defendatu egiten dira komunitate baten eskubideak diren neurrian. Eta komunitate handiak janez dezan komunitate txikiak. Guztien genuen hori ez da gure perspektiba. Gure perspektiba da gizarte integrazioa. Gizarte anistasuna, gure identitatea bi hizkuntz horiek integratzeko modukoa izatea. Eta guretzat hori garrantzitsua da, eta horrek plantatzen digun erronkari garrantzitsuena zein da, ba ez bereziki lortzea jende gehiagok euskeraz egin dezan, edo kaleetan euskera gehiago entzun dadin. Hori ondorio normala, ondorio logikoa izango zen. Gure ideia da, benetan, edozein, Euskal Herriko edozein hiritarrak euskeraz edo erderaz egiteko daukan aukera libre izan dadin. Eta libre izateko, bat edo bestea aukeratzeak ezin dizkio ekarri onurak edo kalteak. Kalte horiek izango ziren edo molestiak edo atzerapenak edo kalitatearen, itzultzen den kalitatearen jaitziera bat, bere alakotasuna galtzea, hori guztia da. Osea, kontua ez da bakarrik esatea, bai, orain, arreta emango duzu erderaz, edo itxaroten baduzu ordu bi, orduan euskara izango duzu goza, itzultzaile bat edo. Epaitegietan, bere lakotasuna galtzeak, nik behin baino gehiagotan, haukotezan nengoenean, eta ondarruko bezero batzu nituen, asko sobeto egiten zuten euskara, zerrez baino, eta orduan ja prestat, epaiketa zibil bat zen, eta dana prestatu genuenean, eta bihar, ba, bizta izango da, eta, bueno, euskara zehingo dugu, eta itzultzaile bat izkatuko dugu, ez, nik ez dakit, epailearek badaki nik erderaz badaki dela. Eta nik ez dakit berak zepizatuko du nitaz, beraz, beste egun baterako aberriaren alde zeo zeri nahi dudanean, ba, igual gorbeiara joango naiz eta han ikurriña bat ipiniko dut, Baina bihar jokoan dagozen interesa kontuan hartuta, erderaz egingo dut. Hori da, galesekoek ditzen zioten horri friction, frikzioa, hizkuntza, zure ama hizkuntza aukeratzeagatik, nahiz eta eskubide izan eta formalki tresnak eman, sufrit jasan behar dituzun kalteak hain dira haundiak, zen azkenean hartzen duzun aukera da justu kontrakoa. Bueno, hortik ikusten dugu. Gero galdutuko dizut ere ikuspegi juridikotik, zer pentsatzen duzu. Maitane. Zaila jarraitzea orain, claro, pentsatzen, bueno, etorkinen ikuspuntutik ikusita, euskara beste oztopo bat da. Beste oztopo bat da. Eta euskaldunentzat diskurtsoan behintzat asko entzuten dena da etorkinek atzera egiten dute euskararen inguruan eman ditugun pauso guztietan atzera berriz egitea eragiten dute. Eta, bueno, niri hortan ulertzen dut euskara oraindik dagoela normalizazio prozesu batean nun euskararen biziraunkortasuna ere garrantzitsua den eta neurriak, ezakitzen nolako neurriak, baina ziur aski hartu behar dira neurri positiboak babesteko, hizkuntza babesteko,
baina eleaniztasuna gure gizartean ez dute etorkinek ekarri ja guk gaudenok nik arazoak ditut askotan euskeraz hitz egiteko, ez dut ere nire bizitzako eremu guztietan euskeraz egiten, ez dugu kaleetan euskeraz hitz egiten, eta etortzen direnei nik uste dut bai eskatzen edo exigitzen zaiela integratzeko euskara ikastea, bai. Eta hortan, bueno, zaila da, kalean normalizatua ez dagoen hizkuntza bat bere ganatzea, nik uste dut zaila dela, eta bestalde guk zergatik euskeraz ikasten dugu, edo gure helen hizkuntza euskara izan ez denean zertarako ikasi dugu euskera. Bueno, nik ikastolan ikasi nuelako, baina zertarako ateratzen detega. Lanpostu batean, lanpostu baterako behar izango dudalako hizkuntza jakitea, edo ez jakitea bakarrik, goi mailako hizkuntza kudeatzea, bai. Orduan, claro, behar horiek, eta noa berriz gorantzako mobilitatea ez dagoenean, etorkinak nun dauden lan egiten, zeleku sozial horiek dituzten, eta hor beharrezkoa da, edo behartzen zaie euskera jakitea, baziur aski, ez asko, etxeko langile batek aian ez du behar euskara jakitea, behar izango du eremu publikoan lan egin nahi badu. Leku sozial horiek irekiko zaizkie, baziur aski ez. Ziur aski ez zai irekiko. Beraz, behar hori ez da egongo. Nola egiten da behar hori edo noren beharra da euskara? Bai, ziur aski endotaldearen beharra da hori. Ba, endotaldeak pentsatu beharko du nola egin euskara zabaltzeko. Edo bestalde batetik, etortzen direnak jakinda esaiatzen direla. Agian ez helduek, baino bai, bere seme alaben bitartez euskaran gizarteratzea, baino horrek esfortzu handia da ere. Askotan pentsatzen dugu, bueno, denok Amerika Latinakoak direla eta gaztelera ezagutzen dutela eta orduan bakarrik euskara ikasi beharko dutela. Baino badago 125a ez duena ez erdera, ez euskara ezagutzen. Osea, bueno, badituzte oztopo nahiko bere realitatean euskara beste bat da. Beste bat da. Orduan, nik uste dut imaginatu behar diela, bueno, ze tresnak behar ditugu euskara errazteko. Eta endotaldeak bilatu behar ditu tresna horiek eta ez besteari exigitu. Eta beste alde batetik, administrazioaren harremanarekin esaten zuen ezenuena, claro, bueno, bai pentsatu behar dugu, guk pentsatzen guk endotalde bezala, gure hizkuntz eskubidei buruz hitz egiten baldin badugu eta integrazioari buruz hitz egiten baldin badugu, pentsa genezake, ezakit, okurritzen zait, hizkuntza niztasun horretan ere integrazioa posible izango zala. Ziur aski, zuko esaten zen bezala, 10 hizkuntz daude horrela bueno, esanguratsuak gure bueno, erkidegoan, ba ez, oza, praktikan ziur aski ez da posible izango hizkuntz guzti horiek elkarrekin bizitzea administrazio publikoan, baina bai erraztasun gehiago ematea komunitate horietako partaideei administrazioarekin beraien hizkuntzetan harremanak izateko. Behintzat, oza, bueno, sistema penalean bai, bada, beste ere mutan ere, hezkuntzan, osasunean, bueno, interpreten mundu guzti hori zabaltzea ere posible izango zen, edo desiragarria behintzat. Eta nik uste pauso gehiago ere posible direla eman, adibidez, oza, integrazioaren bi norabidetako prozesu horretan pentsatzen baldin badegu, zergatik ez aukerak eman guk ere ikastoletan arabiarra ikasteko, txinatarra ikasteko, oza, beste, oza, ziur aski ez modu ofizial batean etorkizunara begira, ez, oza, hori ez da errealista,
baino zabaldu, oza, integrazioaren eta aniztasunaren tresnak zabaldu, ba, ziur aski bai, posible izango zan, bai? Orduan, bueno, nik uste dut hor baditugula ere aukerak, aukerak. Itzultzaileen kontua aipatu duzula guk duela gutxi egin genuen gomendio batean azpimarratu egiten zen interpretazio sozialaren garrantzia. Hau aipatzen genuen bai osasun gintzan, baita genero indarkeriaren biktima ziren emakumezkoei begira. Kontua ez dela bakarrik hitzak itzula izatea. Kontua da hitz horien atzean dagoen kultura batzutan. Ulertu alizatea eta kontzeptuan kultura horretan dituzten sanaiak eta barneratu alizatea itzulintza prozesuan. Eta hori emakunderekin batera egin genuen gomendioa eta horretan ari gara lan egiten bai Osakidetzarekin, baita Ertzaintzarekin. Eta ikuspegi juridiko batetik eta frikzioa kontutan hartuta, zelan ikusten duzu zuk hizkuntza aniztasuna. Hora, hende baina minutu pare bat ez dizu gehiago eskatzen, ez zaitezen ere orain horretaz gehiik eskatu, segero ongo dira galderak agian, baina lehen ikuspegi juridikoari eman duzu garrantzia, gero zan duzu Galeseko ideia hori oso interesgarra iruditzen zaidala frikzioarena. Orduan, zuk antolamendu hau egingo zenuke Maitanek apuntatu dituen ideietatik abiatuta edo zelan ikusten duzu bide bizikidetasun linguistiko bat artikulatu daitekenik. Ni ustez bizikidetza guztiz lotuta dago errealitate ekonomikoarekin eta azkenean jendeak ikasi egingo ditu bizitzarako baliogarria zizkion hizkuntzak. Ez bakarrik lan bat, oza, lan bat lortzearen bagain noski, eta edo merkaturako. Eta adibidez esaten da gaztelera zerratik ari da zabaltzen estatu batuetan, ez inolako eskubidekiko errespetuagatik, bezik eta merkaturako interesgarria dela ikusten duten neurrian, batez ere hainbat estatutan. Ba hemen nire ustezko zaberbera gertatuko zen, eta horregatik da hain garrantzitsua legearen ikuspegia, ze araurik ez badago, eta bakarrik gauzen bilakaera badoa merkatuaren logikak markatzen duen bideetatik, azkenean ez bakarrik euskara gaztelera ere desagertu ingo da. Osea, globalizazio askotan esaten denean aniztasun linguistikoa eta plurilinguismoa bultzatu behar dela, globalizatutako mundu batean plurilinguismoa ez da hizkuntz aniztasunerako begirunea, gauza ezberdina dira. Plurilinguismoa esan nahi du ingelesa, frantsesa, gaztelera, alemana, txinera eta arabiarra horiek izango ziren, globalizatutako mundu batean nagusiko ziren hizkuntzak. Eta hizkuntzan istasuna, gora, barkatu berantza joango zen. Eta berantza joatearen lehenengo bitimetako bat euskara izango zen. Euskara. Beraz, globalizazioa daukarren plurilinguismoa ez da hizkuntzan istasunaren aldekoa. Kontrakoa baizik eta hori gerta ez dadin, beharrezko daukaguna da araua, eta arau hori benetan indarrean egotea, eta horren atzean egotea alde batetik hiritarren kontzientzia eta borroka eta aldarrikapena, eta beste alde batetik hori instrumentu juridikoak izatea horretarako. Dena dela, ikuspegi juridikoa zarandi, eta gure izaera defendatzearen, nik ez dakit non munduan, ez dakit non, herri baten, herrialde baten, hizkuntza bi diren, herrialde horren hizkuntzak, ez da? Osea, herrialdearen biztanleen identitatea erakitzen duten hizkuntzak kontuan hartuta, nik ezakit non daude, bi. Beste kontu bat izango zen elebidunak izatea.
baina Belgika hartzen baduzue, badaude bi izati. Eta balonek ez dute neerlanderaz hitz egiten. Igual flandeskoek igual gehiago zak jakin dute, baina frantziera oso hizkuntza garrantzitsua delako. Baina ez, edo Kanadan, leku bakoitzean hitz egin dute, nahiz eta gero, elebidunak izan. Baina esan nahi dut, identitatearen anistasunari begiranik ez dakit non. Eta hori da guk aurrean dugu erronka. Guk eta lehen gunean egon nintzen, duela azte bi, egon nintzen Pristinan, Kosovon. Han hori nazioarteko hizkuntza eskubideen erakunde bermatzaileen bilera bat zegoen. Eta bakizue Kosovon, bueno, guztiz artifiziala den herrialde bada, atzean daude interes geopolitikoak, estatu batuak badaude, hori guztia. Baina, euneko laro eta mabosta albaniera zitza egiten du, beren identitate nazionala albanesa dela. Gero badago gutxiengo bat serbiarra dena, turkiera hitz egiten da, baita romaz, egituen hizkuntzez. Eta orduan, aurrean daukaten erronka da hizkuntzen, osea, beraientzat hizkuntzen arteko berdintasuna, osea, hizkuntzek ez daukate eskubiderik. Hizkuntzen hiztunek badituzte eskubideak. Ba, hiztun horien eskubideen bermea eta babesa defendatu nahi zuten euren identitate kulturalki anitz izan dadin. Eta hori zen azaltzen zutena, eta nire ustez goraipatzekoa den helburu bat izango zen. Nik ez dakit ze arrakasta izango duten, baina hori kentutenik ez dakit munduan. Baina nire gustatu egiten zait, osea, gure errealitateari begira eta kontuan hartuta gure historia zen olako izan den, nire ustez oso erronka polita da, eta hainbat eremutan lehen kritika aipatu egin dut, batez ere hiru eremu horietan, baina beste hainbat eremutan nire ustez lotzen gabiz. Osa, esan gura duzuna da, ez da gure eredurik nun fijatu, eta asmatu egin behar dela. Non, baina ezagutzen baduzu. Ezagutzen baduzu, esango dizugu. Bukatzeko eta minutu bana, biontzako, ze bestela luzatu egingo zaigu, eta hobe izango da igual galderi paso ematea da. Hitz egin duzue, ba, ekonomiaren papelaz, pobreziaren papelaz, eredu integratzailea pikutara eta oporrote egin dutela, era? Orduan, ba, hor badago eta azken finean, ba, lur soru importanteak izan behar duela, ba, azken finean, benetan egoera ekonomiko hon bat, berdintasuna eta hainbat kontu antzekoak, ezta? Honelako kontuei aurrera egin dakioke anistasunaren eremutik, anistasunaren paradigmatik ala ez. Ni barriro bueltatzen naiz, neure mamuetara, ezta? Bakoitza bere mamuet ditu. Zanik askotan pentsatzen dut, anistasuna asko aipatzen dela, baina hartu egiten dela gero berdintasuna. Eta anistasunaren izenean, ba askotan, berdintasuna baztertu egiten dela. Orduan, ba, horretaz, gutxi gora bera, ikusita ba, zer hitz egin duzuen gizarte eskubideez, desberdintasun ekonomikoez, ez da? Nola planteateuko zenukete, ba, zenbatean pentsatzen duzue, anistasuna hor izan litekeela, ba, hori, ba, nola bait, ez dakite, desitxuratzen, errealitate bat desitxuratzen duen paradigma modura edo. Zenbatean ikusten duzu egon litekeela, eta horrekin bukatzen dugu minutu pare bat, ez gehiago, eta ez burua usteko gainera. Nahi baduzu zeuk? Bai, bueno, lehen esan baldin badet eskubide politikoekin nazionaltasuna zela garrantzitsua, eskubide sozialekin baita lan merkatuaren dependentzia garrantzitsua dela esan behar da. Eta pentsatzen ari naiz, oza, ez bakarrik ze leku sozialetan dauden etorkinak, baizik eta ere prestakuntza sozialei irisgarritasuna ere elementu frakuntzesko elementu bat bezala. Eta oza, nazionaltasuna ez baldin bada, egoera administratiboarekin lotutako menpekotasunak ere
zailtzen dute berdintasunaren aukerak, bai? Osea, bakarrik izango dute aukera prestakuntza kontributiboei helarazteko merkatu formalean dauden bitartean, zer gertatzen da irregulartasunean lan egiten daudenean askok eta egoera horietan daudenean lan egiten, ba, hor ja bazterkeri garrantzitsu bat dago, bai, orduan, bueno, padroian edo hor ere erroldari lotutako babes, prestakuntza soziala, babes sozialak zabaldu ere behar direla. Uste dut, hiritartasuna berdintasunetik heltzeko. Eta niretzat ere, osea, apurtu behar da desberdintasunarekin dugun adostasuna. Osea, gizarte hau ez da bakarrik, bueno, rasista dela iaian gehiegi da esatea, klasista baita. Orduan, onartzen baldin badugu beste batzuk bigarren mailako hiritarrak izatea, aniztasun hutsa egiten ari gara. Bai. Ba. Egoera ekonomikoa hobera doan neurrian, hori aniztasuna, baina hobera joan behar dena, ez da, egoera ekonomikoa, bueno, ondo, hobeto badoa, sistema ekonomikoa baizik, ez da goza bera. Osea, ezin da aldarrikatu berdintasuna, desberdintasunean oinarritutako sistema ekonomiko bat daukagunean. Eta hori aztertzen ez badugu, hori iraultzen ez badugu, hori eraldatu egiten ez dugun neurrian, ezin izango dugu. Osea, gaur egun, gauza hauek guztiak gertatzen dira, posibletzat aurkezten zaigun sistema ekonomikoa, osea, posible, osea, bakartzat, posiblea den bakartzat aurkezten zaigun sistema, oinarritzen delako desberdintasunaren kontzeptuan. Beti ere, ez bakarrik ikuspegi sozial orokorrean, baita ere genero ikuspegi batetik. Kapitalismo patriarkala da. Eta desberdintasuna ez da bakarrik gizakien arteko desberdintasuna orokorra da, genero desberdintasuna, eta hori ezin da inoiz ere ikuspegitik galdu. Beste alde batetik, aniztasuna aberasten gaitun kontzeptu bat izango da, nire ustez, baldin eta badakigu nortzu garen. Hau da, gure sustraiak zeintzu diren, baldin badakigu. Eta neurri horretan, nire ustez, bueno, herrialde honetan badaukagu egoera on bat. Eta zintzu horretan, nik globalizazioaren eremuan ipiniko nuke gure egoera. Osea, gu jakitea nortzu garen, zintzu diren, definitzen gaituzten oinarri gutxi batzuk, eta oinarri horiek duintasunarekin, eskubideekin, eta eskubideen horien aldeko borrokaren memoria dugun neurrian, hori da, nire ustez, oinarri egokia, aniztasunak aberaz gaitzan. Hori izango nuke. Bale, orduan hemen itxeko dugu momentuz, esan dugu 50 minutu, baina eman ditugu gazi ordu luze bat, ia ordu terri, orduan, ba, bueno, ba, orain egingo duguna da, nahi dituzuen galderak edo, ba, galderazko badagoz bildu egingo ditugu edo bestela, ba, banan erantzun. Dane bargi utzi duzue, edo bestela behartuko duzue. Ez, atzaldeo. Estudo, bai. Nik bi gauza, bi hausnarketa, edo, bueno, edo bi galdera. Bat, Rafari, nik uste dut gure gizartea daukan erronkaetariko bat dala zure konparsakideari erantzun bat ematia. Hau da, Rumaniarrak mehatxutzat hartzen zitun horri, ba, nik uste dut gizarteak edo ezker mugimenduek ez diotela erantzuten jakin. Eta hori da Europatik datorrena eta gertatzen nahi da. Simpatiak bere klaseko kideen artean bilatu beharrian, ba, simpatia beste nunbaiten
bilatzen ditu eta beretzat arerioa hori da. Eta nik uste gure gizarteak hor bazka eskuimuturreko taldeek badaukatela, horrelako ez bada egituratzen diskurso bat, jende hori kompetentzia leia zuzenian, etorkinekin leia zuzenian dago jende horri ez bada barne biltzen, ez da, diskurso hortan. Eta gero beste alde batetikan, aipatu duzu Maitane, euskera oztopo dala etorkinentzat. Nik hori ez dut ukatuko neurri batean. Baina nik uste dut aukera ere badala. Behintzat, eremu soziolinguistiko euskaldunetan endo taldetikan integratzeko etorkin batek euskeraz ikasten badu, eta hori badakite kale salmentan ibiltzen diren senegaldarrek gure herritan, badakite, euskeraz ikasten dute eta jakin dute, aukerak biderkatu egiten zaizkie. Lanerako eta gizarteratzeko aukerak. Orduan, bai, bada oztopo bat zenbat kasutan, zenbat lanbidentzat, baino aukera ere bai, eta hori ere nik uste kontutan izan behar daula. Badago hor beste galdera bat. Horrein dela gutxi aipatu duzuen, anistazuren izenean berdintasunaren eskubideak ukatu daitezkeela edo baztertu. Alderantziz gerta daiteke, alegia berdintasunaren izenean anistazunaren eskubideak urratu daitezke? Bai, bai. Bueno, venga, momentuz erantzuten ditugu bi hauek. Bai, bai, eta familiako historia kontatuko dizut, esan dizuen moduan nire bikotekidea frantzerra da eta bere familiakoak dira aintzineko aktivistak Frantziako Partidu Sozialistan, ezta? Beraz, frantziar petopetuak diren urrian, oso jakobinoak, eta orduan beren alabona etorri zenean, eta beti susmotza ekin begiratzen zuten, eta beti jende progresista, jende jatorra, eta baina eurentzat, errepublikako ideia zekarren berdintzea, baina ez berdintasunaren ikuspegi positiboan, ez dakit, baizik eta berdintzea, anistasunaren guztiak, susmagarritzat hartzea, eta beti ere, hemengo aldarrikapen nazionalak, eta saltzen zizkienen, aipatzen zuten la balkanizazion de l'Europe. Honek dakar Europako balkanizazioa, hori da beren ikuspegia, beraz guztiz dagoz nago zuekin. Tentzio dialektiko batean beti bili behar da, bi kontzeptu horien artean, eta anistasunak ez gaitzan eraman berdintasuna baztertzea, getizazioaren bitartez, eta alderantziz ere, hori gerta ez dadin. Eta zuk egin duzun, hausnarketaren aurrean guztiz oso ondo esan da, esan duzuna eta guztiz ados nago. Eta izan ere, hori izan da batxutan gauza hauetaz guztiaz hitz egiten dugunean sindikatuekin, niz nago bat ere ados, ez nator bat batxutan globalizazioak eta neoliberalismoak barneratu digun sindikatuen kontrako diskursu horretan, ez da bakarrik ja langile aberatzen edo ondo egoera on bat daukaten langileen alde egiten dutela burruka eta astu egiten dutela prekarizazioa eta nik ez dut uste hori hor da denik eta nire ustez sindikatue betetzen dute eta betue behar dutela lan garrantzitsu bat gauza hauetan guztietan. Baina egia da, askotan ez dakitela zelan eutzi erronka horri. Eta... Bai, zurekin, gogoratu dut, sosen izan genuen kanpaina, gogoratzen duzu duela urte batzuk berderaz izan, baina derechos humanos hartzen genuen maiuskulas, maiúscula zen, eta iguales eta diferentes minúscula zen, iguales derechos humanos diferentes. Bai, oza, azkenian polita zen kampaina hori. Bai, claro, oza, homogenizazioa, oza, berdintasunean ikuste homogenizazioaren arriskua dagoela. Baina defendatzen dugunean anistasuna horregatik giza eskubideetan oinarritzen den berdintasuna eta kultural, anistasun kulturala, euskuntz anistasunean ere ezberdintasuna, no? Elkarbizitza horretan, baino bai, tentzio
zaila, tentzio zaila da. Euskara, bai, noski, nola ez desango aukera dela, oza, argi dago aukera dela, baina egia da erderaz oso ondo moldatzen garela ere, eta behar hori, ez dago, oza, Katalunian pixkat ezberdin gertatzen da, baino hemen bere ala pasatzen gara erderara. Eta ezberdina dela ere, oza, kontutan eduki behar da testu ingurua. Oza, iritan dagoen bizikidetza, herrietan oza, dagoen bizikidetza, erkidegoan ere realitate ezberdinak daude ere hori pentsatzeko, oza, euskara ze papera duen pentsatzeko. Baino argi daukat, euskara aukera bat dela eta beharrezkoa dela. Beharrezkoa izango dela mobilitate eske berriro nago horrekin, baino eske niretzat hori da importanteena. Bestela, oza, ez baldin bada lan eremu batera iristen, prekaritatean jarraituko du beti. Orduan aukera eta beharra da. Euskara ikastea eta bere ganatzea. Baina bai uste dut ere horretarako guan sartuta behar dagoela, endotaldean sartuta behar dagoela. Senegal horrek dozen bat belaunaldi pasa beharko dira naiz eta euskara jakin, baina euskara dakizu, baina beltza zara. Eta ikus biztakoa den elementu bat da. Eta horrek beti edukiko zaitu bestaldean, bai, haiek, zuek izango zarete. Orduan, noraino gure gizartea benetan irekitasuna dauka integrazio hori emateko edo naiz eta euskeraz jakin bestea izango zara beti. Orduan, nik uste dut hori hor dagoela. Ez gara nik uste dut hain integratzaileak eta nik uste dut badaudela belaunaldi asko zeintzuketi besteak, arrotzak diren horiek. Orduan horregatik esaten dut gu hori landu behar dugula. Eta euskara noski, kontziente naiz, eta bueno, babestu behar den ere hizkuntza, bai, Rafak esaten zuen ara globalizazioaren ere arrisku hoiek, baina bueno, tentsioak ere uste dut badaudela. Nik galderatxo bat edo igual ez dakit zenbateraino sakondu duzuen edo apuntatu duzuen, baina azkenean badago egia bat eta bueno, gaude orain giza eskubideen ziklo batekin, baina daukagu gure gizartearen parte bat edo ez dakit gure gizartearekin gurekin bizi diren gizaki parte bat, ez da azkena guk ditugun eskubideak momentu honetan, ez? Eta orduan gauza bada nolabait arrazakeria edo eukiditzakegun mesfidantzak edo nola integratuko ditugun, baina nola integratuko dugu eskubideak aitortzen ez dizkiegun pertsonak. Hor, badago gauza bat eskapatu iten zaitena, ez? Nola integratuko ditugu, nola pentsatzen ari gea integratzea eskubideak onartzen ez dizkiegun pertsonak. Ez? Badaukagu populazioaren parte bat eta handitzen ari dana, ez dizkiegunak eskubideak aitortzen, batzuk, akaso, lortuko dituzte, residentziakoak, orduan eskubide politiko batzuk, baina beste batzuk, badago hemen jendea, hemen ez dakit, baina ikusten ditugu bazkenengo manteroen historiarekin, bazegon jendea Madrilen, 10 urte zera matzatenak irregulartasun egoera batean, beraien eskubideak ez daude, ez dauzkate aitortuak, ez? Orduan, aigea sortzen gizarte bat, non gauden eskubideak ditugun privilegiatuok, eta gero beste, ja ez dakit ez da klase o zer dian, osea, edo zertan bihurtzen ditugun, ez? Eta alde berean egiten ditugu giza eskubideen aldeko kanpainak, eskoletan erakusten ditugu giza eskubideen aldarrikapenak, eta orduan, txoke horrek edo ez dakit nolako austura hor zerbait ere badago Javier Lucasek atzo esaten zuen, ez da, los que tenemos derechos y luego los desechos, porque gainea, o sea,
los exprimimos y ya los ez ditugu behar ere, ez dakigu ja, ez da zertarako, ez? Orduan, nola sozializatu badakit galdera komplikatua dela, ez? Baina badago hor egiten ditugun kanpainak eta ez da kritika bat, eta hor ere beti dagoen buenismoaren, ez? Balantza horretan, ez? Baina errealitatea oso gordina da zentzu horretan. Ari gara, gure eskoletan, kanpainak egiten, giza eskubideen inguruan, eta daude aurrak, ez dauzkatenak, beraien gurasoak, eskubide horiek adibidez bermatuak, ez? Baina hori ez dugu lantzen, esan dizute, zenbat aurrek dakite gure errealitatean, errealitatea hori dela, ez? Nik uste dut, bueno, ja esan dut, baina jerarkiari buruz hitzain behar dugula. Bai, oza, anistasunaren alde, integrazioaren alde gaude, baina zapatilak hor merkeagoak dira en el top manta, adibidez, edo nik unibertsitatean lan egiten dut, baina nil unibertsitatean lan egiteko behar dut pertsona bat, emakume bat gehienetan, zeinek egiten dituen, nik egiten ez ditudan etxeko lanak. Hor, hierarkia defendatzen eta onartzen ari naiz. Osa, nik eskubide batzuk izango ditut, eta bera nire soldatarekin, osa, ez du estatuak hartzen zaintza lanak, ez ditu estatuak kudeatzen. Nik nire soldatarekin ordainduko dut, hau da, nik ez dut gastatuko nire soldata guztia, gastatuko dut zati bat, beste batek, lan hori egiteko. Beraz, modu prekario batean lan egingo du. Orduan, horrekin adostasuna dugun bitartean, ba hori, hierarkia eta asimetria normalizatu egiten dugu. Eta nik uste dut hori, oza, klasismoa da eta mai gainean gehiago hitz egin behar dugu horri buruz. Osea, nola ados egon horrelako egoerekin edo begiak ez ireki. Eta ez dugu hainbeste kanpainetan hierarkiari buruz ez dugu hainbeste hitz egiten, asimetria sozialari buruz ez dugu hainbeste hitz egiten. Haien ez dakit marxismoaren beldurro gaude du. Pena bat da marxismo hain gitzi botea. Baina, bueno, jarraitu. Ez, baino, esan nahi dut, nik uste dut, klase soziali buruz itzaitea, ez dakit estigmatizatua dagoen, oraindik, baino, bai, uste dut, mai gainean, jarri behar dugun aldagaia dela. Osa, hori, generoa, klase soziala eta jatorria, eta elkarrekin daude, oso lotutak daude. Eta hiru maila horiek edo hiru errealitate horiek batzen duena da eskubidea da aldarrikapena. Eskubiderik gabe integraziorik ez. Eta pentsatzen badugu pertsona bat integratu behar dela naiz eta desberdina izan, ez integratzeko dagoen oztopoik handiena da eskubiderik ez daukala. Eta eskubiderik ezak sortzen duen hauskortasuna eta vulnerabilitatea. Vulnerablea da eta horregatik sartzen da prekaritatearen zirkuitoan eta merkatu galtzan eta orduan ba, guk onartzen ez ditugun baldintz laboraletan lan egingo du edo lan egiteko prest egongo da eta orduan susmagarritzat hartuko dugu guk aldarrikatzen ditugun gure betiko eskubidei begira eta ez dakit nork aipatu zuke uste dute aipatu duzula guztion artean horren kontzientzia hartzen dugun arte, gure artean, ez da, eta arratoien arteko borroka batean ibiliko gara eta beti pentsatzen, oza, eta testu inguru horretan, aniztasunaren inguruan eta aniztasuna integratzearen inguruan hitz egitea, alperrik hitz egitea izango zen. Beste galderaren bat. Bai. Gure gizarteaz ari garela eta azken boladan Gasteizko Legebiltzarrean eztabaidatzen ari omen dira etorkizuneko estatutu berri batetaz, ez? Hortan ez da oraindik oso finkatutan ni dakidala, baina bai agertu dira bi kontzeptu bereizi naziotasuna eta hitartasuna. Bi konzeptu biak
aitortuko omen direlakoan, ezta? Orduan, ni nahi nuke jakin zuen iritzia gai horretaz, ia uztargarriak diren, bereizgarriak diren, hain zuzen, ba, gaur arratsaldean zehar, behin da berriro jardundu zuen gai horrekin lotuta daudelako, ezta? Orduan, badakit hau oraindik ez dela arau bihurtu, baina bihurtzekotan onurak, arriskuak nola ikusten duzu? Eskerrik asko. Baia, baia. Nire hori da, akizu pasatzen den, nik lan egiten dudan erakundea zein den kontuan hartutako ezin gara sartu legebiltzarrean egiten diren eztabaida politikoetan, segu legebiltzarraren mandataria garelako, eta orduan beti kontuz ibili behar dugu, ze hori da, eztabaida politikoaren saltza, eta hala eta guztiz ere, esango dudan izango da. Off the record. Ez, hau da. Grabatzen daude, sinatu dugu zerbait. Ez, osea, badagoela alde batetik ikurbalioa, osea, ez da behar horren eta ipiniko ditu nizenen ikurbalioa, balio simboliko hori garrantzitsua dela oso. Euskal nazionaltasuna zitzeitea, euskal hiritartasuna zitzeitea, guztio badakigu beste maila batean izan al duten esan nahia eta esan nahi horrek betetzen duen zeregina eta sorterazten dituen dinamika zeintzu diren, guztiz zilegiak nire ustez, baina gauza bat izango zen hori. Beste bat izango zen, dena delako izena ipinita, horren atzean dauden eskubideak, aitortzen diren eskubideak. Eta baina eta honen bitartez, balditzatzen bagaude pertsona batek bizitza duin bat izateko errekonstituta izan bertu, esan behar dituen eskubideen eraginkortasuna, baldintzatzen badabiz, eraginkortasun hori, nire ustez, bideokarrean badabiz. Beraz, ez da hori da ezagun nahi dugun beste, batzuek defendatuko dute Euskal Aberriaren ideia, oso ondo, beste batzuek esango dute horrek ez daukazea ikusirik gu espainiarrak izatearekin, eta guztizilegia da, eta horretan egitugu gara, baina baldin eta horren atzean erabiltzen diren etiketek baldintzatzen behituzte bizitza duin bat izateko beharrezkoa diren eskubideen eraginkortasuna, apurtzen ari gara oinarrizko adostasuna. Gaur egun beharrezkoa den adostasuna. Eta horren horrean kontu handi zibila behar izango genuke bera. Askotan euskal naziotasunaz hitz egiten dugu eta gure aberria. Ni pentsatzen dut aberri, ez dela batzutan pentsatzen dugu, bueno, aberriaz existitzen da eta hortik ondorioztatzen da abertzaletasuna. Ez da, nire ustez alderantziz da. Aberriaren kontzeptua sortzen da abertzaletasuna badauenean, eta guztiz zilegia da, eta guztio behar dugu, referentzia talde bat, non bueno, gure izaera eraikitzen duten balioak sortzen diren oso ondo. Baina nik nire euskaltasunaz pentsatzen dudanean, ezin ditut baztertu eskubideen aitortzaz, daukada memoria, memoria historikoa, eta ahalmen politikoa. Horretaz hitz egitea, interesatzen zait askoz gehiago ere, azkenean ipiniko ditugun etiketa hauen baino. Bai, bueno, nik lehen esan dudana ere, oza, azkenean, bai, uste eskubideak erresidentzian eta ezainbeste nazionaltasunean oinarritutak egon behar direla, baino badakit ere, estatu modernoek ez dutela uko egingo nazionaltasunaren kontzeptuari hain erraz. Baina, bai, klaro, preokupatzen hauela, zenolako eskubideak ez daude jasotak nazionaltasuna oinarri jartzen dugunean, eta lehen esan duan ere gertutasuna, osea, lehentasun nazionalarekin, osea, lurraldetasuna, nazionaltasuna, hori ze esan nahi du, hemengoek, hemen jaio garenok nor dauzka eskubide gehiago lurraldeari lotuta. Betidanik hemen egondakoak zeintzuk, oza, niri arriskutsua iruditzen zait beti nazionaltasunaren kontzeptua, baina, bueno,
normal jarraitzea, osea ez da mendeak diraia nazionaltasunaren kontzeptuarekin, beraz nik uste jarraitu behar dugula entzuten zer dago horratzean, nazioaren atzean. Beste galderarik, edo azken nolan komentarioren bat, egin nahi baduzuna. Zagero eskatuko diegu hori bai, azken komentario bat egin dezatela, eta aurrera, Jose Mar. Derukasek atzo esan zuen, hiritartasuna privilegio bat dela. Jaio geranlekoan, jaio berelako, eta beste batzuk, beste leku batean jaio direlako. Horrezaketik bakarrik, privilegio bat izan ditekela. Orduan, galtu nahi dizuet, bere burua antinazionalistatzat daukaten askok hiritartasunean babesten duten beren ze, planteamentua edo beren ideologia. Orduan, galdetu nahi dizuet, ia hiritartasun sutsu, hiritartasunaren paradigma hain sutsuki defenditzen duen horren atzean nazionalismo bat egon daiteke, nazionalismo implizito bat, nazionalismo hegemoniko bat? Ezekit ulertu diatzote. Bai? Nik uste esagitea horri. Dagoen desberdintasun bakarra da, esan bidez, izan beharrean isilbidez dela. Edo, suposatutxat ematen dutela, beren naziotasuna bat dela. Hain potentea dena, hain indartzua dena, non esan bidez agertaraztea ere beharrezkoa ez den. Ba, ez dakit oso ondo zerantzun. Ez oso. Ba, askotan esaten da, ez da ni, ez nahi nazionalista, ni hiritarra naiz. Eta hiritartasunaren kontzeptua da nire naziokotasuna eta gauza horiek. Hori. Bai, esan zuen, privilegio bat dela. Jaio geran lekuan jaiotzagetik, hiritartasun kontzeptu horrek ematen dizkigun eskubideak, bai. Guri ematen dizkigula, jaio geran lekuan jaio geralako, edo jaio geran estatu edo nazioan jaio geralako. Bai, horrea bai, bainoen. Bai, orduan jende asko dago hain zuzen ere, hiritartasunean babesten dena, nazionalismoak salatzeko. Nazionalismoa salatzeko? Bai, eta bere burua ez du nazionalistatzat inondik inora ikusten. Baizik eta berak, herritartasunaren eskubideetan oinarritu eta berdintasuna aldarrikatzen du. Baina, nik uste dut, Lukasek arrazoi duela, hain zuzen ere, herritartasunaren kontzeptuak funtzionatu dezakela oso zentzu nazionalista batean. Ez dakit ulertzen diazuten. Hain zuzen ere, jaio garen lekuan jaio garen lako, gu jaio bagina hain zuzen ere beste bien lekuan, beste bien datozen lekutik, ez gunden pensatuko hain zuzen ere, Europako alako lekuta jaiotzak gaitiko, zergaiti dauzkate hain zuzen ere eskubide horiek, alegia herritartasunak ematen dizkien eskubideak. Eta gume jaio gara Afrikan edo ez dakit non, eta ez dago inolako eskubiderik. Ez zentu hortan, ari naiz. Guztiz ados, no. Igual ez horren beste teoriko, kimaria teorikoan agian ez. Baina praktikan, ze horako gauza beti esaten dira leku zehaz batetik. Egoera zehaz batean, egoera historiko zehaz batetik. Beraz, ikusten baduzu nork esan duen eta ze egoeratan esan duen, bere ala ikusten da. Bai, ez dakit guztiz errapazen zaitu den. Pentsatzen geratuko nahi. Bestedik. Bueno, orduan ez dakit zeo zer esan nahi duzuen amaitzeko. Amaitzeko zeo zer esan nahi duzuen. Eta bukatu egingo dugu saioa. Bai? Aita. Galdera egin bat? Ez dauka jarritaz. Ez, ba, hori, ia zeo zer esateko boia amaiera modura, orduan laburpen harin bat egin gura baduzuen. Zuk zan ikusten duzu. Zein, azkenengo galdera? Zu, a ber, hau zabera jarri da, bakizue, aditua, gauza huetan, eta niretzako gauza huetan referentzia bada. Baina ni gaur moderatza jetorri naiz. Bueno, bai, baina nire azkenengo itxera behiko dut zuri galdera egiteko. Naziotasuna, hiritartasuna, kultur eta identitatea instasunaren inguruko osnarketa txiki bat egin dut. Dana dagoela nazia eta oso zaila dela hor bereiztea, eta egia da,
Jose Manuelek esaten duen moduan, hor askotan diskutatzen dela beste nazionalismo bat. Eta nazionalismo nabaria hori argi dago. Eta behar bada nazionalismotik sortu diren estatuetatik sortzen da hiritartasuna, eta hiritartasunak ematen dizkizu eskubideak. Eta alde batetik privilegioa da, baina beste alde batetik ez da privilegioa. Esan gozat, beste alde batetik izan daiteke, lehenengo eta behin estatu bat existitzen dalako, dituzun eskubideak. Claro, kontua da gero, zer nolako estatuan jaiozaren, eta hori, paraleloetan gorago edo aspirago zau zen. Horrepe sortzen du desberdintasun ikeragarri bat eskubideetan, ez da? Gauza bat da estatu ukitea, eta beste gauza bat da estatu hiritartasun horrek ematen dituen eskubideak. Claro, horiek ezberdinak dira jaiozaren ekotokiaren arabera. Da? Baina gero, implizitoki dagoela nazionaltasuna, hiritartasuna, beste gauza hainbat kontu, frantziaren errepublikanismoa da beste modu nazionalista elegante bat. Claro, nik zuze dizatekotan, eskalduna izango ez banin, izango litzateke frantziarra. Claro, eta ganera, Frantzian jaio bazara eta hango diskurtua sinesten baduzu, ba, orduan gainera sentitzen zara virtuosoa. Ba, ez que hori marabila bat da. Orduan, askotan importante nada jakitea non jaio behar duzun, baina hori zuker duzu aukeratzen. Zu Bilbokoa zera, gainea. Tokatu egiten zaizu, eh? Hori bestu batzuk aukeratzen dute zu, ba, zure bizitza baldintzatzen dizute, eta ba, zer egingo dios, ezta? Ba, bueno, ba, erlokeai, tranquilidade ondia gazartu, eta nik, bai uste dut, ba, gauza batzutan egia da, eta aipatu duzu, ba, badaudela hemen elementu ere dugarri batzuk ere, ez da? Hemen badago norabaiteko zapalduen ganako automatikoki ematen den elkartasun bat. Eta horrepe asko laguntzen duz, ez daukazu estatu bat, ezin dituzukin zenbait eskubide emateko aukera, baina nolabait eskuzabaltasun praktiko bat badago gizartean. Eta nik uste dut hori euskal gizartean egon badagoela zorionez, ez da? Eta jarraitu dezala urte askoan, zango dut hori horrela jarraitu dezala. Eta gero bat nik ez dut ikusten bez, zenbait gauza ikusten ditut prozesuan. Aurrerantz egingo dugu eta atzerantz egingo dugu zenbait gauzatan, baina ia aurrerantz egiten dugun, ezta? Eta bueno, baina ez, baina gaur ez tokatzen etxe egitea. Gaur hobeto nago izilik eta nire papera bete. Eta orduan, ba, bueno, ba, eskertu alde batetik etorri zareten guztiei, eskertu baita bizlariei, eta honekin ba, bukatu egingo dugu gaurko saioa, eta hemen badaukagu zer hausnartu, ze zorionez gainera, nik uste dut gauza guzti hauetaz, hitz egiteko, nik uste dut gaudela oso toki aproposean. Zanik ba, askotan testuetan eta esan dut ba, Euskal Herria bezalako tokiak, eta Euskal Herriaz hitz egiten, ez bakarrik erkidegoaz da, Euskal Herria bezalako toki batean ematen dira kontrasan guzti hauek denak batera, ez da? Eta orduan daukagu Panpina Errusiaren matrioskaren irudia, ez da? Kanpoko gainen goiko edo irude matrioska handia oso komplikatua da, baina barruan daudenak komplikazio berbera dute. Eta orduan, ba bueno, nik uste dut honek ematen digula kriston aukera ere, gauza hauek ondo reflexionatzeko, ondo osnartzeko, lasai hartzeko, errespetuosoak izateko askotan galtzen dugunean ere. Hau da, horrepe, honelako egoera batek ematen ditu aukera ba gizatear ugari, ezta? Eta bueno, ba, aprobetxatu ditzagun eta beste batera arte. Zepalita bukatu.